Gaur egun, alabarekin eta gero eta lagun gehiagorekin erabiltzen dut eta baita lanean ere erabiltzen dut euskara. Ainhoa Fernandez naiz, Gasteizkoa naiz, alaba bat daukat eta bere izena Enar da. Berarekin hiru familia barnetegi egin ditut eta aurten laugarrena egingo dugu. Lehen aldiz, 21 urtekin lanean hasi nintzenean, hiru urtez euskaltegira euskara ikastera joan nintzen lan arrazoiengatik. Hala ere, nire alaba jaio zen arte ez nion benetako garrantzirik eman. Orduan konturatu nintzen berarekin komunikatzeko euskara ikasi behar nuela. Euskaldunen artean oso ondo sentitzen naiz eta oso eroso. Euskaldun hiztunak patzientzia handia dutelako euskaldun berriekin eta hori benetan eskertzen da. Buruko minez gain euskara eman dit jende berria ezagutzeko aukera eta nire familiarekin hitz egiteko aukera. Egia esan, zaila izan da argazki bakar bat aukeratzea, baina hau da nire gustoenetako bat. Nire lehen familia barnetegikoa da eta oso berezia izan zen. Garai hartan, nire alaba ez zuen nahi nirekin euskaraz hitz egin, gaizki egiten nuelako. Eta komunikazioa zaila izaten zelako. Orduan, zerbait egin behar nuen eta erabaki nuen izena ematea familia barnetegian. Egonaldi honek indarra handia eman zidan euskara ikasten jarraitzeko. Eta gaur egun, berak, euskaltegiko etxerako lanekin laguntzen dit. Eta aurten, ere, nire laugarren familia barnetegira joango naiz berriro.